Arkautz Amuntzastegi, beste urte betez Telkom taldea zuzentzen, talde honek, beti txirrindulari onak eman ohi ditula, iaz adibidez Jose Marinekin presentzia handia izan zenuten lasterketetan, aurten helburu berdinarekin, ez? Txirrindulari onak izatea, presentzia izateko lasterketetan. Ba bai, helburua berdina da. Aurten gainera, hori, daukagu Hurra irabazi duela ja lasterketa bat, atzo Extremaduran seigarren egin zuen, eta aurten badirudi ekipo ona daukagu. Ekarri dugu Edgar berriro etorri dala, eta ikusiko dugu bihar nola doian. Hori izan daitezke zuen erreferentziak, ez? Batez ere Hurra esprinterako eta Edgar, sailkapen nagusitarako edo etapa menditsuetarako lasterketak onak egin ditzazkelako, iaz adibidez, Zegaman ikusi genuelako bigarren postua lortzen. Ba bai, hori da gure helburua. Aurrera aurten pasatzen badu profesional mailara, eta maila ona ematen duenan. Talde orokorrean nola dago, nola ikusten dituzue gazteak? Ba oso ondo ikusten diot, nibele ona daukagu, eta aurten uste dut gauza politxak egin dezakegu. Denboraldia bukatzeko ze helburu beteta gustatuko litzaizueke denboraldia bukatzea? Denboralia bukatzea gure helburua, irabazten baegu lasterketa gehiago eta hor goizean egotia. Zorte on. Ba, eskerrik asko. Jon Ibarluzea, Telkom taldeko txirrindularia, denboraldi berri bat estreinatzen, taldearekin egiten duzun bigarren urte honetan, ze moduz hasten ari da denboraldi hau? Oso gustora nau temporada hasierakin, ez da? Colindresen hasi ginen, oso sentsazio honekin, gero Don Benito, eta Ereñon be aurreko astean gustora, sentsazio honekin, eta gogotsu denboraldirako. Ze helburu planteatzen dituzu aurtengo denboraldirako? Gehien bat disfrutatzea, ez nik uste dut disfrutatu ezkero gauzak aterako dirala, eta ikusiko da. Oraingo oso ondo dabiz eta hala jarraitzea. Eta taldea nola dago, filialei aurre egiteko moduan? Bai, azkenean badakigu beti dauzela pare bat talde oso indartsu filialak dianak, ez? Baina, gu be uste dut aurten aurrera pauso bat eman dugula talde bezala, eta espero dugu gerra ematea. Aimar Berango, ciclista del Telkom, nueva temporada, segundo año en aficionados, y ya hemos empezado a ver un poco más adelante, buen puesto en Ereño, dando al equipo presencia y poco a poco evolucionando como ciclista en aficionados. ¿Cómo ha empezado el año? Ha empezado el año bien, hemos hecho un buen invierno, hemos trabajado para empezar bien el año, queríamos dar un paso adelante este año, ayudar un poco más al equipo y hemos empezado bien, tanto yo como el equipo, hemos hecho las cosas bien el invierno y hemos empezado bien. ¿Qué objetivos planteáis para esta temporada? De forma personal, andar eso, dar un salto más, estar ahí más adelante, ayudando al equipo más y como equipo estar adelante luchando por las vueltas y por las carreras de un día, y vamos a empezar por hoy. ¿Cómo ves al equipo? Al equipo bien, veo muy bien ambiente, que es lo que se busca. Yo creo que es algo fundamental para que salgan los resultados, y con el buen ambiente que tenemos y por cómo estamos trabajando, si pulimos un par de cosas seguro que van a salir las cosas bien. Suerte. Gracias.